bereik dauden momentu vitalagatikan sozializazio oso importantea dela eta eten intzaiela ezta praktika hori itxierakin. Eta bueno, horrek gero ondorio ekarri ditu bat zere, nik esango nuke beldur asko atera ditula, ezta? Ez dakit gertaera horrek efekto domino bat eduki izan balu bezala eta beste gauza batzuk ez dakit azalarazi ditu, igual lehen bazeudenak, baino bueno, ez dakit igual etzienak konsciente edo dana dalakoa. Bai, eta gero baita uste aldatzen nahi dan beste zerbait dela gaur egun psikoterapiara joteko arrazoi desberdin asko egon daitezke, ezta? Ez bakarrik ez dakit lehen garai baten ezta ba gaixotasun mentalarekin ezta bakarrik harremantzetan psikologora jutera eta gaur egun bueno, psikoterapiara joten die ongizate bila, ezta? Bizikalitate hobego bat nahi dutelako eta uste horrek claro, ba aukerak eta ez dakit zabaltzen ditula, ezta?